Eta lehen anesian esan dizugu bezalaxe, iragandarrako korrikalariak lasterketaren buruan jaunda jabe. Hemengo postuan ikusi dugu Rory McIlwatt, bere atzerik bere eritidearen Iwan Bashfield. Haien artean tarteak luzatzen ikusiko dugu. Ze postutan altzen den bakoitza. Eta esan bezala azkeneko bi handia murgilduta dagoeneko 2096 kilometrotako barkatu bira dugu azkeneko bira hau. Eta esan bezala korrikalaria dagoeneko guztiak ere ez, baina gehienak bai azken bira horretan murgilduta. Gogoratu lehenengoak gainditzen duenean korrikalaria hori kanporatua izango dela. Korrikalari gehiago hortzen dugu Xabier Rosa, gerrikatik animo Xabier. ...16 minutos marca el crono, poco a poco avanzando ya a lo largo de este recorrido de 5.535 metros. Y vamos también analizando esa cámara de llamadas para la prueba absoluta femenina que se cierra en 4 minutos. Please, athletes in absolute women category, 4 minutes for the closing of the quorum. Por favor, atletas absoluto femenino, 4 minutos para el cierre de la cámara de llamadas. Lau minutu, deigan bala orainik, zabalik mantentzeko, amabiak eta hogeita hamabostean abiatuko dira emakumezko absoluto mailako korrikalariak. Eta dena prest mugalerro dane, dena prest garaieri arrebe egiteko, bi albotara begira, eskuak astinduz, txaboak eskatuz, balator, Rory McIlwatt Britainiarra! Tartea zabaldu eta zabaldu ibila, bere lasterketan zehar, humorerako ere aukera izan du. Labora kutsaren arkupean, eta badator bigarren tokian sailkatuko den bere selekziokidea Iwan Bashfield. Eta metxe jaun-andreok podiuma osatzeko moduan bederatziarekin segituan aztertuko du podium horren protagonista. Gael Muñoz izan da laugarren sailkatua, baina hortxe hirugarren dortxalorren identifikazio lanetan gabiltza. Berreun eta berrogeita hamairugarren dortxalaren izena bizenak norbaiteke helarazten badizkigu ere eskertuko dugu. Jende zaindurietan ari gara ikusten igerileko inguruan hainbat eta hainbat lagun zale, gaztetxoak, helduak, gaitona monak eta biloak denak gaur atletismoaren ospakizun festa.
Eguerdion eta ongi etorri Euskal Telebistako ikusentzule guztioi Elgoibarrera etorri gara gaur Juan Mugertza Crossaren 82. ekitaldia zuzenean eskaintzeko eta ikusten duzue zer nolako parajea, mintxetako barrutia ikusten duzue airetik eta ohiko legez etor mendia daukat hemen aldamenean, etor gaur osagai guztiak ditugu cross eder batetaz gozatzeko. Bai, kaixo egunon, ondo diozun bezala, gaurkoan bai, barrutia ikusgarria eta ezaugarri desberdinetako kirolariak bere doaiak erakusten guzmukoa. Hemen tartanean hasten da, pista zoru gogorra daukate, lokatz guneak bai, igoera, jetxierak, beraz, osagai guztiak. Eta ohiko legez, giroa aparta daukagu hemen Elgoibarren. Tradizio handiko krosa da, jendeak maite du, ona mintxetara etorri eta korrikalariak bertatik bertara ikustea, eta ikusten duzue, armaiek zer nolako itxura ederra erakusten duten. 4 kontinente eta 12 herrialdetako 900 atleta ari dira hemen hor mintxeta baserria ikusten duzue, mintxeta baserri horrek ematen dio ingurune honi izena, eta atzekaldean berriz Karakate, lainopean gaur, eta hemen Karakate azpikaldean esan bezala osagai guztiak, lokatza apur bat bai, maila altuko eliteko korrikalariak, eta ordu batak 25 gutxiagotan jarriko dira abian emakumezkoak, eta emakumezko guztien buru, emakume bat, aipatu behar, favorito nagusia, ezpairik gabe, Winfred Javi, ezta? Bai, zalantzari gabe, ikusi besteik ez dago, ez? Munduko txapelduna. Hortxe irudiotan ikusten duzuen hau da, Javi. Munduko txapelduna, txapeldun olimpikoa, dena esaten du, ez? Bere kirol mailari buruz izango ditu arerioak, baino bere arerioak koskap bat beheraxego daude, eta agian podiumeko borroka interesgarri bat ikusi ahal izango dugu, 2. eta 3. posturako, baino lehenengo posturako printzipioz behintzet favorito nagusia. Pena, azken bi ekitaldietako irabazlea Beatriz Txebet hemen ez dela izango, Elgoibarren, izan ere, haurdun dago, eta ondorioz, ez da hemen izango, eta haurdun izan, eta berriz ere lehian ikusiko duguna berriz, Irene Sánchez Escribano izango da, abuztuan ama izan, eta gaur hemen, mintxetako barruti ederronetan berriz ere lehiera itzuliko da, eta hori ere geroz eta gehiagotan ikusten dugu, ama izan ondoren nola itzultzen diren, eta pozgarria da benetan. Esaterako Mireia Warner, Iaz ez duela 2 urte, 2024an Behobia Donostian haurdun zela irabazteko gai izan zen, ondoren itzuli eta iazko parte hartzean han ikusi genuen lehian berriz ere Mireia Warner, eta gaur esan bezala Beatriz Txebet baja haurdun delako, baina Irene Sánchez Escribano berriz ere lehiara itzuliko da, eta esaten genuela, gauzak urte gutxian aldatzen ari dira eta onerako. Bai, zalantzari gabe, azken finean emakume hauek goi mailako kirolariak dira, beren ogibidea da, baina normala da, ez? Bizitzako etapa jakin batean, borondatea izan ezkeo, ama izan nahi izatea. Garai batean hori goi mailako kirolarientzat oso komplikatu ezen, kirol jarduera alde batea utzi darra zeolako, baina gaur egun beste ikuspegi batetik hartuta, normaltzat hartzen da fase hori pasatu behar izatea, eta normaltasun horren barruan, kirolariak erabakitzen du, bere kirol ibilbideko fase jakin batean, urrats hori ematea, kontutan izango dituzte zein dien bereien helburuak, eta momentu egokia hautatu, eta urrats hori emateute, eta hori ikustea, pozgarria da noski. Favoritoak aipatu ditugu, guztien buru Winfred Javi, 27 urteko baraindarra, keniarra jaiotzez, baina beste emakume batzuk ere arituko dira hor, txapelaren lehian, esaterako Marwa Boutzaiani, tunisiarra, 30 urteko tunisiarra, edo Sheila Jebet, 21 urteko keniarra. Momentu batetik bestera jarriko da abian proba, 7 kilometro terdi pasatxo egin beharko dituzte, dena prest, 39 emakume lehian, eta hortxe da abian emakumezkoen 82. Elgoibarko krosa. Juan Mugertza
den oroimenezkoa. Eta ikusiko dugu, hasieratik Jabik aurre hartu eta erritmo bizi bat markatzen duen edo pixka bat beste estrategia batekin jokatzen duen. Bueno, nik usteet Afrikarri interesatzen zaiela, beraien erritmoa ezartzea eta kirol maila ikusita, aukera asko izango degula hirukote bat ikustea lehen momentutik lasterketa buruan eta lehen hirukote hortatik besteetara zulotxoa oso tarte gutxian zabaltzea, baina bueno, hori ikusten jongo bai. Hiru emakumea aipatu ditugu, Winfred Jabi, Marja Boujazani eta Sheila Jebet, eta Asiorduko urrenkera horretan gainera jarri dira lasterketa buruan. Eta lasterketa irabazteko lehia ikusgarria izango da, baina atzeko lehiak ere ikustekoak izango dira. Esaterako gaur lehian Sara Alonso, Donostiarra, mendi lasterketan espezialista den emakumea daukagu lehian, garai batean atletismoan aritutakoa, hemen mintxetan ere aritutakoa, gaur irabazteko lehiatik noski kanpo geldituko da, baina 10 lehengoetan sartzeko borrokan ikusiko dugu Sara Alonso. Bai, azken finean hemen aurkeztu da eta prestatuta aurkeztu da. Valentziko 10 kilometroko lasterketan 33 minutuko marka egin dator, Gipuzko mailan oso erreferentzi garrantzitsua, marka ona, eta horrek adierazten du mendiko prestakuntzaz gain, asfaltoko eta abiadurako prestakuntza ere egin duela cross denboraldiari begira. Eta mendirako prestakuntza egokia izango da, izan ere Naiara Irigoien ere, beste mendikorrikalari bat ere hemen ikusiko dugu, eta hortxe ikusten duzue Sara Alonso, taldetxo horretan 14 hortxalarekin, esan bezala lehendabiziko postuetatik urruti arituko da, txapeletik urruti, baina aurrean sartzeko asmo. Eta lasterketa burua hasi bezain pronto, hiru emakume hauek aurre hartu dute. Lehendabiziko postuan doana da favorito nagusia, Winfred Jabi, 27 urteko bareindarra, keniarra jaiotzez, 3000 oztopodun proban Parisen Joko Olimpikoetan urrea lortutakoa, sekulako palmaresa dauka, atzetik jarraika zapiarekin ikusten duzuena. Marwa Boujazani, tunisiarra, 30 urteko tunisiarra, honek 4. postua lortu zuen 3000 oztopodun proban Tokioko munduko txapelketan, beraz ez da ez nolanahiko korrikalaria, eta orain 2. postuan doana berriz, 3 dortxalarekin, Sheila Jebet, hau gaztea da, keniarra, 21 urte ditu, Cardiffen, Sorian eta Tapurkan 2. eginda dator, eta Alcobendasen markatu 3. beraz cross denboraldian buru belarri aritu da Sheila Jebet, kontutan hartzeko emakumea izango da, junior mailan Perun munduko txapelketan 2024an 5. postua lortu zuen 5.000 metrotan. Eta Elgoibarrek hori ere badauka, aipatu dugu Sheila Jebet, 21 urteko keniarra, gaztea, gazten aldeko apustu ere egiten du, eta apustu onak gainera. Gerora etorkizunean atleta handiak izan direnak ikusi baititugu hemen mintxetako barrutian. Bai, aipatu izan dugu, ez, gertakera hori, mintxetako antolakuntzak Afrikar atleten aldeko apustu egiten du noski, kalidadeko atleten apustua, baina oso garestia izaten da, urte hortan punta-puntan dauden atletak ekartzea, eta askotan egin duten autua izan da, jende gaztearen aldeko apustua egitea, eta garbi dago izugarrizko emaitza onak eman dizkiotela, ze Elgoibarko palmaresean ikusten ditugun izenak, gerora munduko txapelketatan podiumean ikusi izan ditugu. Munduko txapelketa aipatu dugu, eta pasaden larun batean jokatu zen hain zuzen ere munduko cross txapelketa Floridan, Talajaseen, eta horrek ere erabat zaildu die lanak aurten antolakuntzari, izan ere estatu batuetatik ona ekartzea korrikalariak ez da erreza izan. 125.000 euroko aurrekontua dauka Elgoibarko crossak, eta 160 bideratzen omen dute kontratazio horietara, esan bezala gazten aldeko apostu egiten dute, eta aurten emakumezkoetan 3 izen horien aldeko apustua alde batetik. Lehendabiziko postuan doan Winfred Jabi,
Bigarren ikusten duzuen Sheila Jebet eta hirugarren postuan Zapiarekin eta maila luzeekin ikusten duguna berriz Marwa Bouzayani. Zango ote dut, bere izena Marwa Bouzayani. Tunisiarra 30 urtekoa, esan bezala hasieratik aurrea hartu dute eta argi dago 3 korrikalari hauen artean izango dela gaurko garaipena eto. Bai, favorito nagusiak ziren, kirol maila aldetik besten gainetik eta zera-zeratik adierazi izan nahi dute hoi ez. Baina ikusi beharko da, beraien arteko lehia horretan ze gora bera izaten dien. Aipatu dugu hasieran, ibilbidearen berezitasuna, lokatz aldetik ikusita asko ez diela zikintzen. Badirudi ez daula asko, baino lokazguneetan korrikan ikusten ditugunean, oreka mantentzeko arazoekin ikusten ditugu, horrek adierazten dugu, zaila dagoela ez, gune horietan korrika egitea. Eta zirkuitu honek bereizgarriren bat badu hauxe da, 48 metroko aldapa hau ikusten duzue, lehenengo 16 metroetan 121ko gorantzako batazbestekoa du eta azken 22 metroetan berriz 116koa honek hankazainetan min egiten du. Bai, zalantzarik gabe, azkenen gora bera hauek eta igerileku inguruan dauden bihurgune horiek erritmo aldaketa bortitzak eskatzen dituzte, naiz eta kanpotik bisualki hain nabarmenea ez izan, gorputz barruan fisiologikoki eraldaketa bortitzak dira eta ez baldin badia momentuan ondo kudeatzen epe ertain luzera ondoriak ekar ditzazke txakalaldi moduan. Eta zirkuitua benetan da ederra denetarik dauka, aldapa gora, aldapa bera, lokatza apur bat ere bai, pista ere bai, barrutia benetan ikusgarria. Eta gainera gaur dagoen eguraldiarekin, negu giro honekin eta xarma berezia du mintxetako ingurun honek. Bai, azkenen krosari eskatzen zaiona, ez? Ezaugarri horiek, negu giroa, lokaz puntua, goimaiako partaidetza, eta gero mintxetan daukagun jendetza hau ez, azken finean guzti horrek egiten du handia cross bat, ez partaidetzak bakarrik, baizik eta gero jendeak erantzutea eta jendea bertaratzea ikuskizun hori ikustea. Eta lasterketa buruan aldaketak, Winfred Jabik beste martxa bat sartu dio eta oraingoz horri eusteko gai izan den bakarra Sheila Jebet izan da. Marwa Bouzayani metro batzuek galdu ditu, bizi-biziari da jotzen Winfred Jabi, esan dugu bedara dela favorito nagusia, 3000 metro dun oztopo dun proban Parisen Joko Olimpikoetan urrea, 2023an munduko txapelduna proba berean eta 2025an azpi txapelduna, 2023an Diamond Leagueko irabazlea, 2023an Elgoibarren 3. postua lortu zuen, aurten Italikako crossean gaiendu da eta bere azken erreferentziak urrian jokatutako Arabia Saudien jokatutako joko solidario islamikoetan, bai 3000 oztopo dun proban eta baita 5000koan ere, bera gaiendu zen, beraz, bera da favorito nagusia eta oraingoz gaztea ere bikain eusten ari da Sheila Jebet. Bai, Sheila Jebetek kriston denboraldia darama, parte hartu duen crossetan oso emaitza onak lortuz, bigarren postu aurrezko zigiludun froga horietan, gaztea da eta gaztetasun horrek beti esan deuna ez, agian aseran indarrak neurtzerako orduan badu bere arriskua, baina beste alde galtzeko ez edukitze horrek ere beste lasaitasun bat ematen dio ez, gorputze sasoi honean dator eta arerio gogorra izan dezake Jabik kasu honetan Jebetekin. Eta zer nolako tarteak, Winfred Jabi eta Marwa Sheila Jebet ikusten ditugu aurrean, Marwa Bouzayani dagoeneko metro batzuk galduta eta gainontzeko lehiakideak oso atzean ikusten ditugu. Hauek erritmo bizi-biziarekin ekin diote lehiari eta esan bezala bi lasterketa erabat ezberdin ikusiko ditugu eta orain Sheila Jebet ere metro batzuek galtzen ari da, ea eusteko gai den Winfred Jabiri. Nahi genuke bukara arte emozio puntu hori izatea, baina ez dakit Winfred Jabik bere nagusitasuna hasieratik erakustea nahi du eta hor metro batzuek galtzen ari da Sheila Jebet eta beti esaten duguna, metro horiek ero berreskuratzea oso zaila da. Atzetik datorrenak bertan ikusten du, baina
ezin harrapatu. Hori da, eta oso denbora tarte gutxian iriki du tartetxo hori, eta tartetxo hori metroz metro haunditzen dijoa. Badirudi ja eraso erabakiorra izan dela eta helmurako bidean bakarlanean egin nahi duela. Winfred Javi, esan dugu, 2023an Elgoibarren 3. postua lortu zuen, eta aurten garaipenaren bila etorri da, bai ala bai, garaipena nahi du Winfred Javik eta hasieratik hartu du. Lasterketa burua, hasiera batean Marwa Bouzaianik eta Sheila Jebetek erantzun diote, ondoren beste eraso txiki bat jo eta Sheila Jebetek bakarrik izan du gaitasuna Winfred Javiren erritmoari jarraitzeko, eta poliki-poliki tartea eginez ari da Winfred Javi. Bai, eta bere korrikaiteko modua eta aurpegiaren espresioa ikusita, badirudi errez dijoala, ez dijoala asko behartzen bere erritmoa, hau da, bere erritmoaren barruan dijoala, eta bere erritmoa mantentzea nahikoa da momentu honetan, bere arerio guztiak atzean nabarmen usteko. Elgoibarko krosa, Juan Mugertzaren oroimenezkoaren 82. ekitaldia da, eta aipatu beharko dugu Juan Mugertza. Gehienok ezagutuko duzue, 1900 urtean hemen Elgoibarren jaio zen maiatzaren 6an eta Mungiako bombardaketan hil zen 1957ko maiatzaren 5ean. 1957an 17 urterekin Espainiako txapeldun izan zen, dagoeneko 1500 eta 5000koan. Behobia Donostiako lehen garaia ere, bera, Juan Mugertza izan zen, 1900 eta 19 eta 1920an, Anberesko Joko Olimpikoetan parte hartu zuen 1500 eta 5000ko proban. Eta Juan Mugertza bezain ezaguna ez da agian izango Upai, Inazio Izagirre, hemen aldamenean, orain Mintxeta inguruan gaure, baina Saiobente auzoko Upai baserrikoa zen Inazio Izagirre, Upai kanpeoia deitzen zioten, eta Juan Mugertzarekin batera Anberesko Joko Olimpiko horietan aritu zen. Hain zuzen ere, Xabalinarekin, eta aurten bere figura goraipatzeko asmoz, 18 urte zazpikoek, Upai sari berezia eraman dute etxera. Beraz, bi atleta haundi, Elgoibarko bi atleta haundi, batetik Juan Mugertza eta bestetik Upai, eta beste atleta haundi bat, gaurko 82. ekitaldian hemen, hasieratik aurrea hartuta, Winfred Javi. Hori da hori bizitasuna, aldapa gora ere errez egiten du, esan dugu hor aldapa handia dagoela, 125ko bataz besteko ere bai hasiera, baina honek aixe botatzen du aldapa hori. Bai, erritmo aldaketan etzaio nabarmendu ez, ze penditzeko aldapa dagoen. Atzetik datozen kirolariengan nabarmenagoa izango da erritmo jetxiera hori, behin biurgone hori emateutenean, baina egia da, Javiren kasuan, erreztasun handiarekin egin duela gora. Sheila Jebet, hortxe ikusten duzue, 11 segunduko tartea bien artean, begibistan dauka, baina aldi berean oso urruti, eta anatzean ikusten dugu zuena berriz 3. postuan datorren Marwa Bouzaiani da, badirudi podiuna erabat egonkortuta daukagula, 82. ekitaldi honetan, eta atzetik datozen emakumeak oraindik ikusi ere ez ditu egiten, hortxe partzialak, eta begira 4. kilometroa 3 minutu eta 4 segundoan. Bai, horre nabarmen ikusi da, nola egin duen aurrea Javik, eta Jebet erreztasunez atzean utzi duela, eta ikusita denbora referentzia, horre nabarmena da egin duen erritmo aldaketa hori. Atzetik beste taldetxo bat ikusten dugu, hor 3-4 emakume, atzerago beste 5-6 emakume ikusten ditugu. Nortzuk diren aipatzen ditugun, poliki-poliki. Isabel Barreiro hor dago, Zornotzan irabazle izan dakoa 2022an, Angela Viciosa, 23 urte zazpiko Espainiako txapelduna izan dakoa, eta krosen espezialista dena, eta bestea uste dut... Jones Lucy, ingelesa, uste dela 10 beraiekin dikoana. Eta zeran lehen itzulian ikusi dugu, Sara Alonso ritmoa pixka bizitzen taldetxo horrek
horretan barneatzeko, baina momentu honetan ja diferentziak haundituz dihoazte eta norbera bere lekuan kokatzen ari da. Bi modalitate oso ezberdinak dira, alde batetik mendiko lasterketak eta bestetik krosa, antzekotasunak badauzkate, baina bi mundu dira, Etor. Bai, bi mundu guztiz ezberdinak eta horre nabarmena da, ez? Espezialistak ez dia izaten normalean modalidade batean punta-puntan daudenak beste modalidadean punta-puntan egoten diren horietakoak. Beraz, horrek adierazten du guztiz esfortzu ezberdinak direla. Argi dagoena da, mendiko lasterketetarako prestaketa gisa, honek ere balio duela, esan dugu, aipatu dugu Sara Alonso hemen dela, Naiara Irigoyen ere bai, Naiara Irigoyen mutilaguna Alain Santamaria ere bai, Inigo Lariz bezalako veterano bat ere ikusi dugu, eta honek balio du mendiko lasterketetarako prestaketa gisa ere. Garai batean esango genuke balio duela, gaur egun esango genuke ia beharrezkoa dela. Mendi lasterketatan erritmoak asko ari dira haunditzen, geroz eta azkarrago korrika egin beharra dago, eta garai batean ondo igo eta teknikoki jaitsieratan ona izatearekin puntan ibiltzeko nahikoa zen, baina gaur egun ondo igo eta ondo jaistearekin batera ordekaguneetan azkar korrika egin beharra dago puntan ibiltzeko. Eta beste prestaketa modu bat, Malen Nosaren atletik ikusten ari gara, esaterako Courchevelen ikusi dugu, asteon munduko kopan mendiko eskian, hori ere baliagarria da, mendiko lasterkari askok erabiltzen dute mendiko eskia prestaketa gisa. Bai, azken finean, esfortzua fisiologikoki antzekoa da, muskularki indarra lantzeko baliabide egokia, eta mentalki ere, naiz eta lehiatzen ari esfortzu mota desberdina egitea, kirol desberdina egitean, eramangarriagoa da. Eta gero, ia urtean zehar asteburu askotan lehiatu behar duen jendearentzat, mentalki fresko egotea oso garrantzitsua da. Eta zer nolako itxura duen barrutiak, ibilbideak, ze jendetza, aurtengo cross denboraldian aipatzen aritu gara Etor, crossa berantza egiten ari dela mundu mailan, baina egia da Elgoibarrek eusten diola eta nola eutsi gainera, Ze jendetza eta ze gosearekin etortzen den ona jendea, crossa ikusteko gogoarekin. Hori da, gaur egun Elgoibar, orain dela urte asko Lasarte zenaren antzekoa da, ez? Lasarteko krosa ospatzen zenean jendea cross hori ikustea june egiten zen, desplazatu egiten zen cross hori ikusteko. Gaur egun oso zaila da cross baterako jendea bere etxetik kotxea hartu eta beste leku batea desplazatzea. Baina Elgoibarrek badauka xarma hori, jendea erakartzeko gaitasun hori, antolakuntza garbi dago kriston lana egiten duela mundu mailako izar dizdiratsuenak bertaratzeko eta jendea bertaratzeak adierazten dugu, eskertzen duela jendeak esfortzu hori eta bion arteko simbiosi horrek frutu onak ematen dituela. Azken itzulian sartuta Winfred Javi erabateko nagusitasuna erakusten ari da, hasieratik hartu du aurrea eta kilometroek aurrera egin ala, itzuliek aurrera egin ala, aldea haunditzen ari da, zer nolako tartea egiten ari den Winfred Javi, erakustaldia ematen ari da 82. ekitaldi honetan. Bigarren postuan Sheila Jebet ikusten genuen hor, azken itzulian sartzekotan Keniarra, 21 urteko Keniarra, eta hirugarren postuan Marwa Bouzayani. Erakustaldi ematen ari da, hori bai, kanpotik ikusteko emozio pixka bat falta, hasieratik ikusi dugu beraz zela nagusi. Bai, gaur egungo nolabaiteko kirol mailan ematen den eztabaidatarikoa da, txirrindola irtzan berdina ari da gertatzen, badaira horre 2 edo 3 figura beste guztien gainetik, eta ikuskizunarentzako hori ona ote den, txarra ote den, alde guztietariko iritziak daude. Batzuei hori gustatzen zaie, nagusitasun hori nabarmena izatea eta lasterketa bakoitzean kirolari horrek hori erakustea, eta beste batzuentzat aldiz pixkat emozioak kentzen die, eta lasterkariei bereziki emozio hori kentzen die.
leia batean, lasterketa buruan ia bukaera arte ibiltzeak ematen duen motivazioa, eta ia lehen kilometrotik naiz eta postu ona izan, lasterketa lehiatzeko inungo aukerari gabe ikustea zure burua, oso desberdina da motivazio aldetik. Winfred Jabik bere izena ezarriko du Elgoibarko crossean, eta aipatu nahiko nituzke palmares horretan garaipen gehien pilatu dituena Belen Azpeitia izan zen, 6 garaipenekin, 1968an, 72an, 73an, 74an, 75an eta 76an gaien duzten. Bera da Elgoibarko crossean garaipen gehien dituena. Ondoren, Iruna garaipenekin daude, Amelia Elortza eta Ana Isabel Alonso. Esan bezala, Winfred Jabik gaur palmares horretan bere izena ezarriko du, eta atzetik jarraika hemen ikusten duzuena, 3. postuan datorrena Margua Boutzaiani da, hau ere goi mailako korrikalaria. 4. postua lortu zuen 3000 oztopodun proban Tokioko munduko txapelketan. Eta zenbat txapeldun olimpiko eta zenbat goi mailako atleta ikusi ditugun hemen Elgoibarren. Bai, zalantzari gabe, eta esan deuna ez, askotan antolakuntzaren lanagatik izan da. Momentu hortan hain ezagunak ez ziren gazteen aldeko apustua egin, Elgoibarren bere burua ezagutzera eman, eta ondoren beren kirol maila hori munduko txapelketa, olimpiar jokoetan berrestu izan duten kirolariak. Eta behin kirolari gazteekin hori lortzen danean, etorkizunean berriro ekarri alizateko aukerak ere haunditu egiten dira, ez? Hain ezagunak ez zirenean beraien aldeko apustu hori egiteak eskertzen dute, eta agian beste cross batera jongo ez lieken baldintza ekonomikoetan Elgoibarrera etortzeko prest egoten dira. Eta datuak ikaragarriak dira. 82 urteko historian 16 txapeldun olimpikok parte hartu dute Elgoibarren. 76 domina olimpiko irabazitako kirolariak ikusi izan ditugu mintxetan, 29 urrezkoak, zilarrezkoak 18 eta brontzezkoak 19, eta aurten esaterako. Gero ikusiko dugun Beriguare Guaui, 2024an, 10.000koan Parisen zilarra lortutakoa, eta orain ikusten ari garen Winfred Jabi Bareindarra 3.000 oztopodun proban Parisen urrea. Goi mailako kirolariak Elgoibarren eta goi mailako lasterkaldia egiten ari da Winfred Jabi. Hasieratik aurre hartu, erabat apurtu du lasterketa, erabat hautsi du lasterketa, eta ez da inor gai izan bere erritmo biziari eusteko. Irudi ikusgarriak goitik ikusita, mintxetako paraje hau ikusgarri dago, negu giroa daukagu, krosa usaindu egiten da hemen, eta Winfred Jabi egan ari da gaur. Korrika bizi errez egiten du honek. Bai, garbi da lehiatzea etorri dela, askotan goi mailako kirolariekin zalantza hori izan daiteke, ez? Bai, kontratatzen duzu, ekartzen duzu, baina ia ze asmoekin etortzen dan, ez? Jabiren kasuan, bere kirol maila aipatu egun bezala goi mailakoa izan da munduko txapeldun, olimpiar txapelduna, eta Elgoibarra etorri da, bere bertsiorik hobena erakustea, eta nik uste hori dela bertaratzen dien jendean entzatere eskertza bat nolabait ere, ez? Goi mailako kirolari bat naiz, eta erakutsi nahi dut goi mailako kirolaria naizela, nere onena emanez, eta hori da momentu honetan ikusten nahi diana. Eta erakusten ari da bai, daukan maila Winfred Jabi, hasi eta buka bakarrean egingo du lehendabiziko postuan, hortxe jendearen babespean, lehenengo korrikalaritik azkeneraino denak aupatzen ditu hemen Elgoibarrera etortzen den zaleak, mutikoek ere saiakera egiten dute hor aldamenean korrika egiteko, baina ez dute askorik irauten, horrek erritmo oso biziak dira, 3 minutu buelta horietan
hor dagoen lokatzarekin eta hor dagoen terreno horrekin egitea oso jende gutxiren, oso atleta gutxiren esku dago, azken metroetan sartuta Wilfred Javi, bera izango da garaile, erakustaldia eman du gaur Elgoibarren, 82. ekitaldi honetan, Juan Mugertza nazioarteko crossaren ekitaldi honetan, bere izena ezarriko du Wilfred Javik, dagoeneko pistan sartuko da, jende guztia atente, jendea pres, denak ere txaloka, azer nolako erakustaldia eman duen Wilfred Javik, 7 kilometro terdiko ibilbidea 25 minututik, gora egingo du, hortxe, Wilfred Javi, bai jauna, azer nolako erakustaldia eman duen. Ikuskizuna etor. Ikuskizuna, behin baino gehiagotan komentatu dugu, ez? Hemen telebistako imagenetan askotan ez dela nabaritzen, ez? Benetan zer nolako abiadura daramaten. Nik uste gaurko kasuan eraman duen ziztuarekin telebistaz ere nabarmena izan dela, antzeman deula, ez? Oso azkartzekoala. Eta bigarren postuan Sheila Jebet, 21 urteko keniar gaztea aurten sekulako denboraldia egiten ari da crossean, baina beti bigarren postuarekin konformatu behar. Marka da gero, Cardiefen, Sorian eta Tapuerkan bigarren eginda dator, Alcobendasen 3. eta gaurkoan ere bigarren postuarekin konformatu behar izango du, tartea handia, minututik gora aterako dio Wilfred Javi, baina honek ere berea eman du, eta oraindik ere gaztea da, eta etorkizunean berriz ere hemen Elgoibarren lehendabiziko postu hori lortzeko moduan izango da Wilfred Javi. Bai, zalantzari gabe, eta nik uste molako atleta gazteentzat oso garrantzitsua dela, ez? Naiz eta bigarren izan, beren izena cross garrantzitsuetako podium horietan ezagutzera ematea. Eta askotan edo behin da berriz errepikatzen den gauza bat izaten da, Elgoibarra etorri eta podiuma lortzen duen jendeak, lehenengo postu ez badu lortzen, berriro itzulina izaten dutela, postu hori hobetu izateko, eta nola edoala beraien izena lehen postu horretan kokatzeko. Laugarren postua azkenean Isabel Barreirorentzat izango da, eta 5. berriz Jones Lucy, ingelesa, hortxe, kirol legez, Javi guztiak zorionduz, goi mailako atleta da, eta hortxe, esperoan besteak Angela Viciosa sartuko diren, Angela Viciosa 6. postuan beraz, poliki badoaz, eta ea, lehen euskalduna ere ikusten dugun, Sara Alonso aipatu dugu hor dela leian. Azken itzulian 11. postuan pasatu da, Marta Serranoren atzetik. Andrea Romero 8. 9. beste ingeles bat. O'Neill hain zuzen ere. Marta Serrano, postu bat aurrea egin du, azken itzuli honetan. Eta Sara Alonso horik ez du ikusten oraindik. 11. postuan datorren emakumea da hau. Eta hurrengoa Sara Alonso. Anatzen datorrena Sara Alonso, korrikaiteko moduaregatik. Beraz, top 10etik kanpo geldituko da Sara Alonso, baina lehen euskalduna izatearen orea bai. Ea ikusten dugun hortxe, jendea agurtuz. Sara Alonso Donostiarra iaz sekulako denboraldia egin zuen. Behobia Donostia, Zegama Izkorrin gaien du. Golden Trail Seriesetan 2. postua, munduko txapelketan Kanfranken ere 2. lortu zuen. Kostako zaio aurten iazko denboraldi hori berritzea, baina oso emakume lehiakorra da, eta ziur duen guztia emango duela Sara Alonsok ere. Hortxe. Gorriz Irene Sánchez Escribano. Pozik. Lehen aipatu dugu, ama izan ostean gaur itzuli dela lehiara, eta 15. postu buelta horretan ebili da, beraz, itzulera bikaina honentzat ere. Poliki emakumezko guztiak helmugaratzen, eta denak ere pozik Galaterra aldetik etorritako emakumeak, hor bere taldekidearen esperoan, bakoitzak berea eman da, eta oso horra da krosa, oso lehia motza,
baina dena eman beharreko hasieratik bukaerara sprint betean. Bai, oso bortitza gorputzarentzat eta areta gehiago mintxetakoa bezalako ibilbide batean. Lehen aipatu ditugun zolu aldaketak alde batetik, gorretik biguinera, biguinetik gorrera, gordetatik aldapara, malda oso gogorra gainea, eta lokatze guneak ere etzian barrua sartzeko itxetsita gelditzen dien oitakoak, baina ikusi dugu lasterkariak arazoak zituztela zuzen korrikaiteko, txorkatilak eta asko mugitzen zitzaizkiela eta zailez zegoela terrenoa azkar korrikaina izateko, eta hala ere ikusi ditugu kilometroak 3 minutu inguruko erritmo bueltan, horrek adierazten du kirol maila izugarria daukatela kirolari hauek. Zailtasun eta oztopo guztiei horiei aurre egile gaur Winfred Javi, bera izan da nagusi, bigarren postuan Sheila Jebet, eta hirugarrenean irudiotan duzuen Marwa Bouzayani. Goi mailako podiuma utzi digu 82. ekitaldi honek. Emozio apur bat falta izan zaigu etor, baina bestela goi mailako ikuskizuna ikusi du. Hori da, hasiera baten izenak eta kirol maila ikusita 3 hautagai nagusiak zian, eta lehen metrotik hori baieztatu dute, alde hortatik emozio handirik ez da izan, lasterketa azkar hausidalako, baino aipatu dugun bezala, Jabik adibidez bakarlanean eta tarte handia izan arren bere mailarik onena erakutsi nahi izan du, eta horren aparteko ikuskizuna eskaintzen du. Hortxe sailkapena, Winfred Javi minutu eta 6 segunduko tarte ikaragarri atera dio Sheila Jebeti, podiumeko azken koskea Marwa Bouzayanirentzat, eta atzetik jarraika Isabel Barreiro, Lucy Jones, Angela Viciosa, Andrea Romero, Kate O'Neill, Marta Serrano eta Rosalia Tarraga, eta 11. postuan sartu da lehen euskalduna Sara Alonso Donostiarra. Honek ere lasterketa bikaina egin du, ez da bere terrenoa, atletismotik dator eta garai batean hemen crossetan eta aritutakoa da, baina gaurkoa prestaketa moduan hartu du Sara Alonsok, eta esan bezala 11. postuarekin konformatu behar izan du. Emakumeak ikusi ditugu eta ondoren gizonezkoen txanda izango da, eta gizonezkoak ere poliki-poliki joango gara aipatzen, nortzuek izango diren hemen hautagai nagusiak, bien bitartean hor ikusten duzue Winfred Javi, podiuma ere segituan egingo dute, eta esaten ari ginen, gizonezkoak aipatzen hasita, gizon bat aipatu behar guztien gainetik, Beriu Areguaui, ezbairik gabe, eta nik badut esperantza txiki bat, ea Thierry Endikumenaiok, ikusi dugu mundialean ere, batek 2. egin zuen, besteak 8. Lanak emateko egongo dela Thierry Endikumenaio. Zu nola ikusten duzu bi hauen arteko lehia, etor? Lehenik eta behin, zuk aipatu dezun bezala, favorito nagusia Etiopiarra, zalantzari gabe. Egia da, azken asteetan Thierry Endikumenaio maila altu ematen nahi dela, Europako txapelduna izan zen 100%ean egon gabe, munduko txapelketan 8. postua lortu du, eta badirudi pixkanaka goraka dijoala. Orduan, ia aste honetan, gerra pixkat emateko moduan dagoen. Nik uste baita lasterketaren azken emaitza hori Aregauien esku edo hanketan egoengo dela, ze nolako lasterketa planteamentua egiten duen, ia erritmo eroso bat ezarri eta taldean egiten dien lehen kilometro horiek edo ia haseratik erritmo exigentea ezartzen hasten dien, horrek asko baldintzatu dezake azken emaitza eta. Hortxe aipatutako Thierry Endikumenaio, jaiotzez Burundiarra 2023az geroztik Espainiarekin ari da, eta hor beste kontu bat, Floridatik datoz hauek, pasaden larun batean jokatu zuten mundiala, jetelakak eta horrelakoak, ea nor moldatzen den hobeto, ez da tarte handirik, astebeteko tartea baino ez da, lehia batetik bestera, eta hango minak, hango lanak erasandako zailtasunak eta aipatutako jeklak hori, ea nork
eramaten duen hobeto, horrek ere izango du zerikusia. Bai, egia da, goi mailako kirolari hauek ohituta daudela, ez, batetik bestea ibiltzen, desplazamendu bidai luzeak egiten, baino ja kontinenten arteko desplazamentuak direnean, horre faktore asko sartzen dira, nola egokitzen den bakoitza, aurreko lasterketa munduko txapelketa izan zen, hori kirol mailari dagokionez, garrantziari dagokionez, ia guztien helburu nagusietariko bat izaten da, alik eta paper edo emaitza hobena lortzea lasterketa horretan, eta behin hori eginda, astebeteko tartean, errekuperazio lanak izango zuen, ez, kirolari guztien kasuan garrantzia handiena, eta ikusi behar nola errekuperatu den bakoitza, eta ze asmokin etorri den honea, epe motzean, hemengo kasuan, Estatu Espainiarreko kasuan, Espainiako txapelketak ere badituzte, ikusi behar hori tierrin helburuetan dagoen edo ez, horrek ere baldintzatu dezake gaurko errendimentua. Munduko cross txapelketa aipatzen ari gara, larun batean Floridan jokatu zen, gizonezkoetan Jakob Kiplimok erakustaldia eman zuen eta jarraian ugandarrak 3. munduko cross txapelketa irabazi zuen, aurretik Jonen Gugik, Poltergatek eta Kenenisa Bekele lortutako balentria berdinduz, eta Engugi, Tergat eta Bekele 3 Elgoibarren irabazitakoak dira. Zeo zer adierazten digu horrek. Bai, eta Jakob Kiplimok berriz 2018an 2. postuarekin konformatu behar izan zuen, Elgoibarren, orduan Selemon Barega Etiopiarranen atzetik, beraz Jakob Kiplimok ere itzuli beharra dauka, Engugik, Tergatek eta Kenenisa Bekelek lortutakoa lortzeko. Eta Kiplimok kontutan izan da gaur egun 25 urte dituela, 2018 urtean, ze adinekin kontratatu zuten, horrek adierazten du. Lehen aipatu dugun hori, gazteen aldeko apustu hori. Hori da, eta nola ia gehienetan edo askotan behintzet, asmatzen duten begi hona daukate. Argi dago, begi hona daukate Elgoibarren, Zigordiezek zuzendutako taldeak lan aparte egiten du, horren 150 voluntario inguru aritzen dira gaurko egunez dena txukuntzen. Eta hemen, aipatutako favorito nagusia Beriu Aregawi, 24 urteko Etiopiarra, 5.000 metrokoan eta 10.000koan espezialista. Olimpiar jokoetan, 2008an Tokion 4. eta 2024an Parisen berriz, Zilarra 10.000koan, Joshua Cheptegei ugandarraren atzetik. Munduko cross txapelketan ere maila bikaina erakusten ari da 2023an, Batursten, Australian, Zilarra lortu zuen, bai bakarka zein taldeka, 2024an Belgadren, Serbian, Zilarra banaka eta brontzea taldeka, eta aipatu dugun 2026ko pasaden larun bateko Tallahassean, Floridan, jokatutako munduko cross txapelketan, Zilarra, Jakob Kiplimo ugandarraren atzetik, beraz, goi mailako atleta da Beriu Aregawi, eta Thierry Ndikumenaio ere kontutan hartzeko moduko korrikalaria da. Eta lehengo historiak aipatzen aritu gara, eta bai ala bai Lacey Stewart aipatu behar, 1969, 70 eta 72an Mugertzako krosa irabazitako eskoziarra. Pasaden urteko udan zendu zen, 81 urterekin, eta ikusten duzue mintxetako isilune hau, minutu bateko isilunea gordeko du jendeak, eta guk ere Lacey Stewarten omenez errespetuz mantenduko gara isilik tarte horretan. Hortxe minutu bateko isilunea, benetan errespetuz mantendu duena mintxetara etorritako zaleak. Lacey Stewart, eskoziarra, 81 urterekin iazko udan hiltzen, 3 aldiz hemen gaiendutako gizona, eta ikusiko dugu gaur Lacey Stewartek egiten zuen moduan, ea norden onena gaurko 82. ekitaldi
horretan. Aipatu ditugu favorito nagusiak, Beriguare Gaui eta Thierry Endikumenaio, baina beste gizon batzuk ere badaude, esaterako Simon Amanuel, 18 urteko eritearra, Santiago Catrofe, ongi ezagutzen dugun uruguaitarra, Aron Laseras, Carlos Mayo, Said Mechal, Nasin Jesus, Tuterarra, Zornotzan bigarren egin zuen Tuterarra, kontutan hartzekoak, ziurrenik lehendabiziko postu horretatik lehiatik kanpo, baina podionean sartzeko lehian hor arituko diren gizonezkoak. Hori da, podiumeko borroka hortan, beste aipatu ditugun Are Gaui eta Dikumenaioken batea Amanuel eritrearra egongo litzeke, baina esan dugun bezala Santiago Catrofek sorpresa eman zigun Lasarten eta ikusi behar, ez? Gaur ze baldintzatan, ze gorputzaldikin etortzen dan, ze erakutsi du kirolari lehiakorra dela eta ondo dagoenean, emaitzanak lortzen dituena. Sorpresa eman zuen, baina aurten ez genuen ongi ikusi. Lasarten okerrez badilanago zazpigarren egin zuen, beraz Catrofek ere badauka hori, ez? Bere onena eta bere alde eskaxena erakusteko gaitasun hori. Bai, azken finean, kirolean esaten dana, ez, izena eta izana. Lasterketa bakoitzean erakutsi behar da, bakoitzak eta ukan maila, eta izenarekin ez da hori lortzen. Gorputzaldi honean egon behar da, ondo entrenatuta, gauzak ondo eginda, eta beti ez da posible izaten. Gaurko lasterketa lehiatua izatean nahiko genuke, lehia horretarako izen garrantzitsuak badaude, Espainiarren artean adibidez, Said Mechal, oain azken asteotan, jende askoren ahotan dabilen izen bat da. Mechal anaietan gaztena nolabait esateko, bere kirol ibilbide handiena Estatu Batuetan egin du, eta oain badirudi Estatu Espainiarra itzuli eta hemen lehiatzen dabilela eta emaitza txukunak lortzen. Eta hasiera behintzat etor, lasai antzean horri ikusten ditugun Nasin Jesus eta Thierry Endikumenaio buruan jarrita, baina erritmo nahiko lasaia. Komila artean esango dugu lasaiarena, baina... Bai, azkenen 10 lagun baino gehiago aurrean mantentzeko muko erritmoa baldin bada, erritmo lasaia cross batean ez baidi gabe. Ze beraien arteko kirol maila diferentzi handiagokoa da. Lehen kilometro hauek lasaiak izatean, lehen esan bezala, azken emaitza baldintzatu ezakete. Horre behin lasterketa erditik aurrera, beste faktore batzuk ere garrantzi hartzen duelako. Eta antzeko zerbait, nolabait esateko, ikusi gendun, Atapuerkako krosean, ez? Favorito nagusia zenak, ez zuen irabaztean lortu, erritmoa etzelako izan oso exigente hasieratik, eta bera baino ahulagoa, teorian ahulagoa zeon arerio batek, bera baino marka hobeak zituen distantzia laburragotan, eta azken zuzengunean sorpresa egon zen arrazoi horregatik. Ez zuelako arerioa behar bezala nolabait esan nekatu, eta bukaerako abiadura hori izan zen diferentzia markatu zuen. Eta hasiera honetan, bi Euskal Herritarren ikusten ditugu hor taldearen buruan, alde batetik Nasin Jesus, 31 urte ditu, Las Palmasen jaioa, aita argeliarra eta ama espainiarra, baina mutuekotan Tuterara etorritako korrikalaria, esan dugu aurten cross denboraldian Zornotzan bigarren egin zuela eta Benta de baino zen hirugarren, eta hasiera horretan Joseba Diaz ere aurrekaldean ikusi dugu, iaz lehen Euskal Herritarraren saria berak eraman zuen, Ortuellan iragan igandean jokatu zen Euskadiko cross txapelketan ikusi genuen Joseba Diaz, hirugarren egin zuen, aurretik Urko Erran eta Ekain Larrea izan zituen, Ekain Larreak erakustaldia eman zuen Ortuellan, eta gaur Urko Erran eta Ekain Larrea ez dira hemen, eta beraz Joseba Diaz lehen Euskal Herritarra izateko lehian arituko da, Nasin Jesusen baimenarekin noski, baina uste du Nasin Jesusek Castellongo fitxa edo daukala, eta beraz hango fitxa izaki ezin duela lehen Euskal Herritarraren lehia horretan sartu, beraz Joseba Diaz saiatuko da iazko garaikur hori berriz ere etxera eramaten, eta hasieran Are Gaui nahiko lasai ikusten dugu,
buruan zinta jarrita, bai, zinorri etorri zaidan gogora buruan zinta hori ikusita. Diego García. Diego García, bai jauna. Diego García horrela aritzen zen. Zinta zuriarekin, gogoan dut, Diego García. Eta Berilloare gauri hor zinta horrekin ikusita, Diego García handia etorri zaigu gogora. Berilloare gaui favorito nagusia, oraingoz lasai antzean irten da, baina kilometroek aurrera egin ala jarriko du beste ritmo bat. Berilloare gaui Etiopiarrak goi mailako atleta da, bera da favorito nagusia, eta Thierry Ndikumenaioren leia hori nahiko genuke bi horien artean. Thierry Ndikumenaio ere sekulako denboraldia egiten ari da, 28 urteko burundiarra jaiotzez, 2023az geroztik Espainiarekin ari da. Thierry Ndikumenaio egun Castellonen bizi da, Juiz Torlaren esanetara aritzen da lanean. Floridan iragan larun batean mundialean 8. postuan ikusi genuen, iazkoa hobetuz, bera izan zen lehen Europarra, iaz bere 9., aurten 8. Bera da Europako txapelduna, iazko abenduaren 14an Lagoan Portugalen jokatutako txapelketan gaienduta, 5.000 metrokoan Espainiako txapelduna ere bada, eta Tokioko munduko txapelketan 10.000koan 9. postua lortu zuen, eta urtengo cross denboraldian Italikan 5. egin zuen, Sorian 4., Atapuerkan 3. eta Alcobendasen 5. Beraz, Thierry Ndikumenaio paperean mintzat lanak emateko moduko atleta da. Berilloare gauri, hemen aipatutako Alain Santa Maria ere ikusten duzue, honek ere zinta zuria buruan zeramala. Aldapa pikoa da hori, baina aldapa piko hori aixega enditzen dute, eta hasieratik Nasin Jesus, valiente, ausart, bera lasterketa buruan etor. Bai, alde batetik lasterketa irabazteko hautagaiak daude, horiek lasai hartu dute hasiera hori, baina badaude goi mailako atletak postu on bat lortu nahi dutenak, ez? Eta beraien ezaugarrien arabera, batzuei interesatuko zaie lasterketa lasai joatea, lehenengo multzo hortan mantendu ahal izateko, eta beste batzuei interesatuko zaie lasterketa lasai, barkatu, lasai esaten ari gara, baina minutu eta 3 segundo lehen da biziko kilometroa eta 3 eta 5, hauentzat lasai. Hori da, kirol maila hau daukaten kirolarientzat erritmo erosoa da. Konparazioa egiteko, neske kilometro batzuk egin dituzte ritmo horietan, ez? Beraz, Jasous adibidez interesantzen zaio lasterketa bizixeagoa jutea eta arerioak kentzen jutea pixkanaka, agian bukaerako ritmo aldaketa bortitz hori ez daukalako, ez? Horrelako kasuak egon daitezke eta horrelako atletak arpegi ematea tokatuko zaie, beraiei gehien komeni zaien ritmo hori ezartzeko eta arerioa pixkanaka atzeratzen juteko. Nasin Jesusen atzetik, Mick Jagger alemaniarra eta Edward Buch ingelesa ikusten ditugu, hemen ingelesa kamiseta zuriarekin eta alemaniarra berriz beltzarekin, eta guztien buru Nasin Jesus tuterarra hortxe duzue 9 dortxalarekin, lehen ere aipatu dugu, Zornotzan esaterako 2. postu bikaina lortu zuela, eta crossetan ongi moldatzen den mutila da. Ez crossean bakarrik, maratoian esaterako abenduan Valentzian 2 ordu 8 minutu eta 44 segundoko marka ezarri zuen, eta crossean aipatutako Zornotzako 2. postu hori, eta Penta de Bañoseko 3. dauka. Beraz, kontutan hartzeko moduko mutila da Nasin Jesus. Iaz ere crossean maila honean aritu zen, aurtengo denboraldian ere emaitza onak baditu, eta horrek adierazten dugu, bere sasoi puntua egokia dela, eta lasterketa zera hontan behintzet, ausar jokatzen nahi da, eta berari gehien komeni zaiona egiten, arerioak pixkanaka atzeatzen juteko, eta azken emaitza horrek bermatuko lioke, aukera gehiago izatea, lehen postu horien borrokan jarduteko. Said Metxal ere ikusi dugu, eta 7 urteko Espainiarra, Valentziako 10K eginda dator, eta 27 minutu eta 25
segunduko markatzarra hortxe ikusten duzuen, kamiseta zuriarekin ikusten duzuen, hori da Said Mechal, Atapuerkan 5. egin zuen, eta Europako txapelketan berriz, 57. egin zuen, hortxe, lasterketa buruan Said Mechal jarri da orain, atzetik jarraika Alemaniarra dauka, Mick Jagger, 3. Hasin Jesus, eta atzetik jarraika favorito guztiak, eta poliki aurreraka eginez ikusten dugu Beriu Areuaui. Hortxe duzue bat dortxalarekin, Beriu Areuaui zinta beltzori buruan duela, 4. posturaino gerturatu da, eta poliki badator Beriuei. Hor ikusi da erritmoa pixkat aldatu dutenean eta lasterketa buru hori luzatzen hasi denean, Beriu Areuauik bere ala hori ikusi eta tartetxo hori istea juntala. Aurreko lasterketan aipatu duen bezala, horre metroak hasieran galtzen dienean, gero askotan nahi baino gehiago kostatzen da errekuperatzea, eta kirolaria ondo dijoanean, komeni da, bere ala erantzutea ritmo aldaketa hori, eta metro horiek ahalik eta azkarren istea. Eta Beriu Areuauiren atzetik kamiseta berdearekin ikusten duzuen adea Thierry Endikumenaio. Thierry Endikumenaio nik uste dut etxeko lanak ondo eginda etorri dela etxetik, badaki noren atzetik joan beharra daukan lasterketa irabazteko, bat dortxal hori hiltzatuta izango du buruan eta aleginak egingo ditu, ahalik eta gehien Beriu Areuauri eusten. Hemen helmugatik igarotzen, hortxe dauzkagu 12-15 bat lasterketa buruan, 3 itzuli. Helmugarako oraindik ere lasterketa zabalik, hemen Joseba Diaz, kamiseta beltzarekin ikusten duzuen azkoitiar hori, eta atzetik jarraika, ingelesak, hemen danetarik, alemanak, ingelesak, etiopiarrak, ugandarrak, nazioarteko krosa da, urrezko zigilua daraman krosa, 15 kros daude munduan, zigilu hori daukatenak, eta Euskal Herrian horietatik 2 ditugu, bat Zornotzan, hain zuzen ere zirkuitu horri hasiera eman zion krosa, eta bestea hau, Elgoibarko Juan Mugertza krosa, nazioarteko krosa, urten 82. ekitaldia du, eta ikusiko dugu gizonezkoetan nork ezartzen duen bere izena palmares horretan. Oraingoz oso irekia lasterketa, 10-12 lasterketa buruan eta guztien buru, Said Mechal, hau ere ausart. Oso ausart, ikusi due favoritoek ez dutela erritmo gogorra ezarri eta erabaki due beraiek erantzunkizuna hartu eta erritmoa ez eraso bortitza jota, baina bai pixkat erritmoa bizitzea, lasaiegi juteare ez da komenigarria izaten, olako lasterketan. Gero, naiz eta zure ustetan ondo jun, agian beste arerio batek erritmo aldaketa bortitz bat jo, eta momentu hortan ez daukazu erantzuteko gaitasuna, eta zuretzako kalte izaten da. Orduan, puntutik pasauta ez, baina lasaiei juteare ez da komeni, eta lasterketan zoatzenean beti ere lasterketa erritmo konstante eta alai bat eramatea komeni da. Zortzikote bat edo ikusten dugu hor lasterketa buruan, Said Mechal, Hasin Jesus, Javi Guerra, Endikumenaio, Katofre, Beriu Areuaui favorito nagusia, bestetik Mick Jagger alemana, ez dakit besteren bat faltaute den hor aurreko horietan. Zortzikote bat aipatu du nik, poliki beste batzuk ere sartzen ari dira atzetik. Lasterketa erabat zabalik. Bai, zalantza hori gendukan, ze gertatuko zen, ea emozioa izango gendun, oraindik 13 minutuko lana daramakite, eta gauzak asko aldatuko dira denbora gutxian, baina momentuz behintzet lehia ikusten dugu, talde nahiko handia, eta horrek aukerak zabaldu egiten ditu. Eta aipatu ez dugunetako bat, horri dortxalarekin ikusten duzuen hori da, Simon Amanuel. Ere aipatu dugu, gazten aldeko apustua 18 urte besterik ez ditu, eritrearra da, 10 kilometrokoan 27 minutu eta 10 segunduko marka dauka, eta orain erritmoa bizitzen ari bera da. Italiako Cinque Mulinin irabazita, eta Alcobendaxeko krosean 2. eginda dator,
Beraz, sasoi puntu bikainean da. Tokioko munduko txapelketan ere aritu zen, 8 urte besterik ez ditu gogoan izan eta Tokioko munduko txapelketan 5.000koan aritu zen, etzen finalerako sailkatu. Sailkatzeko lasterketan 15garren egin zuen, eta hain zuzen ere, sailkatze fase horretan, Jerry Endikumenaioren atzetik sailkatu zen. Orain, bi lasterkari horiek ikusten ditu lasterketa buruan, jotzen ari da Simon Amanuel atzetik. Endikumenaio jarraitzen ari da, eta 3. postuan datorrena da favorito nagusia Beriu Aregaui, hau hasi da berotzen etor. Bai, hasi da berotzen, eta esan deguna ez, denbora gutxian, lasterketaren lehen talde hori erabat aldatu da. Lehenengo erritmo aldaketa serioa planteatu du Amanuelek, igoera baliatuz, eta igoera horretan ja nolabait esateko bereizi da lehenengo hirukotea, lehenengo taldean zigozten beste 8 lagunekiko. Eta badirudi erritmoari eusten diola, eta honek adieraziko digu, pixkanaka lasterketa bereizten jungo dela, eta kirol mailak eta erritmoak bakoitze bere lekuan jarriko duela. Amanuele jodu, Simon Amanuelek, eta atzetik jarraika orain laukote bat ikusten dugu, aipatutako bi favorito nagusiak, Beriu Aregaui, Jerry Endikumenaio, eta Said Metxal da, 4. postuan datorren gizona. Laukote hori beraz, lasterketa burua, bizi lasterketa, eta hotzen ari da gaztea Ausart benetan, esan dugu, 18 urte besterik ez ditu, eritrearrak, eta Beriu Aregaui ere konturatu da, hau estutzen ari da, eta hemen honen atzetik joan beharra dukat, bai edo bai? Bai, hori da, erritmo aldaketa bortitza izan da, igoeran eutsi diote, jaitsieran jarraitu du, eta igerileko bihurgune horietan sartu danean ere, bere eraso erritmo horri eusten jarraitu du, ez da erritmoaren berakadarik egon, eta pixkanaka talde hori luzatzen dijoa. Oraindik elkarren gandik gertu daude, baina pixkanaka metrotxo bat tarteak irikitzen nahi dira, eta lehen hau esan dugu, metro gutxi horiek arriskutsuak izan daitezke eta kostatu egiten dira gero rekuperatzea. Lasterketa benetan ederra ikusten ari gara, bizi jotzen ari da Simon Amanuel, 18 urteko eritrearra, Ausart, hortzak erakusten Beriu Aregaui, 2. postuan dator favorito nagusia, 24 urteko Etiopiarra, 3. postuan Jerry Endikumenaio, 4. Said Metxal, eta 5. uste dut tartetxo bat galduta Katofre dela, Uruguaitarra. Eta hemen, helmugatik pasatzerakoan, pikote bat, lasterketa buru ikusten dugu, eta Jerry Endikumenaiori tartetxo bat ateratzen diote etor, tarte txikia da, baina esan duguna, tarte horiek gero moztea kosta egiten da. Hori da, 3. Endikumenaio, 4. Said Metxal, 5. Katofre, ondo den dator Jesus, Javi Guerra, Jager Alemaniarra, Hauina, Espainiako txapelduna, eta luze eginda dagoeneko apurtu da erabat lasterketa, hasi bai, lasai antzean, baina hortzak erakusten ari da Simon Amanuel eritrearra, Beriu Aregaui, eta hoxe nahi dugu bukaerar arte leia, orain Beriu Aregaui jarri da, lehen da biziko postuan, eta ea zer egiten duen Etiopiarra. Bai, orain arte atzetik arerioak kontrolatzen junda, arpegi eman gabe, baina lasterketa hausi den unean, Amanuelen atzetik jun beharren, aukeratu du erritmoari eustea, mantendu erritmo bortitz hori, berari ere interesatzen zaiolako arerioak gainetik entzea, eta bukaerara zenbait eta arerio gutxiagokin iritsi inguruan, emaitza hon bat lortzeko berme handiagoa. Beriu Aregaui favorito nagusia genuen, aldapa honetan, lehen hor bizitu du Simon Amanuelek, hortxe apurtu du lasterketa, aldapa pikoa da, min egiten duen aldapa da, horrankazainetan min ederra izango dute, bai Amanuelek, bai Aregauik, eta oraingoz gaztea eusten ari da, atzetik, Jerry Endikumenaio, tartetxo bat galduta, Said Metxal eta Katofre dituzue hauek, eta Javi Guerra eta Jesus, honako bikote hau. Jager, Eskamila eta Oina atzetik ere jarraika, eta aldapa pasada, eta gazteak eutsi dio favorito
nagusiari, leia bizi-bizia daukagu eta. Bai, leia bizia, lasterketa irikia oraindik ere eta oso polita. Endiku menaiun gan jarri deu fedea, lehen postortako borrokan egongo zan, baina bueno, garbi dago ezetz, lehiakor dago, baina aurreko bikotearekiko tartetxoak galdu du eta ikusten da nabarmen gaur Aregaui eta Amanuel bea baino indartsuagoak diala. Eta pozgarria Katroferen maila, ez? Aipatu deu aurtengo demoraldian ez degula hain fin ikusi, baina gaur behintzet lehiakor eta maila honean ari da. Santiago Katofre, Urugaiarra 2024an Lasarten irabazi egin zuen, aurten berriz 7. postuarekin konformatu behar izan duen. Lasarte baina gaurkoan badirudi Katofek eguna duela eta horre podiumaren lehian sartzeko moduan da. Argi dagoena da, Beriu Aregaui eta irudioetan duzuen Simon Amanuel gazte honen artean egongo dela txapela etxera eramateko lehia eta ondorengo lehia podiumeko 3. koskaren bila, lehen aipatutako Katrofe, endikumenaio, Hasin Jesus bera, hor badaude beste gizonezko batzuk ere, eta bien arteko lehia bizi-bizia, biak parez pare jarrita, hazen olako ikuskizuna, hazen olako irudia. Bai, aparta ez, biak ematen dute arpegia, ez da bat bestearen atzean babesean jartzen, baizik eta elkarri erakutsi nahi diote indartsuago, baino ni ere ire pare ez, eta irudi oso politak. Eta gero aldapan gora zijoa zela horre ikusi ahal izan deudu nola lehenengo bi lasterkari hauek hasi dian beste lasterkari batzuk doblatzen, eta lasterketa honen ezaugarrietariko bat hori da, ez? Doblatua izaten den lasterkariak, lasterketa utzi behar dauka. Badirudi Beriu Aregaui orain sakatzen ari dela, beste martxa bat sartzen, ea eusteko gai den Simon Amanuel, oraingoz hortzak erakusten ari da gaztea, eta gaztea esaten dugu, batek 18 urte dituelako, baina besteak ere 24 ditu, Hori da, besteare ez da zarra, baina eta orain sakatzen ari da, ea eusteko gai den, hor tartetxoa egiten ari da, hor irristada bat ere izan du, Beriu Aregauik, eta ez da askorik behar hor lurrera joateko, tarte txiki bat zabaltzen ari da, eta hausia izan daiteke lasterketako unea, Beriu Aregaui tartea zabaltzen ari da, eta badoa. Bai, eta gauza gertatu dira, bai lasterketa buruan eta bai jarraitzaileen artean ere, endikumenaiok 3. postua galdu du, eta Said Metxal eta Katrofe bikoteak aurre hartu diote. Beriu Aregaui sartu du 5. edo 6. martxa etiopiarrak, ez du amore eman nahi, Simon Amanuelek bertan dauka, eta horre referentziak ikusten ditugu, 7. kilometroa poliki xamar, baina 6. sakatu ederra eman diote, 2 minutu eta 50 atzera begiratzen ditu. Beriu Aregauik tarte egin du, baina tartea zabaltzea ere kosta egiten zaio Beriuiri, atzera begiratzen du. Bai, Amanuelek ez du etxi nahi, izugarrizko lasterketa egiten nahi da, indartsu ikusten du bere burua, eta nahiz da metro batzu galdu, eusten saiatzen ari da. Hortxe duzue, Beriu Aregaui bat dortxalarekin, bera da favorito nagusia, Olimpiar Jokoetan 2008an Tokion 4. eta 2008an Parisen berriz zilarra 10.000koan, Josua Txepkeiren uondarraren atzetik, munduko cross txapelketan ere sekulako palmaresa dauka, 2023an zilarra, 2024an ere bai, pasaden astean Floridan jokatutako mundialean ere 2. postuarekin konformatu beharra izan zuen, baina gaurkoan ez, gaurkoan garaipenaren bila dator, Beriu Aregaui azken itzulian sartuko da, 3 segunduko tartea dauka, atzera begiratzen du Beriu Aregauik, oso ausart ikusi dugu hasieratik. Simon Amanuel 18 urteko eritrearra eta podiumaren lehian ere saltxa daukagu, hortxe, Said Metxal, Katofre eta endikumenaio, 3 gizon horien artean ematen du.
dagoela leia, podiumerako leia, eta tartea handitu zari da bien bitartean Beriu Areguabi, honek ez du atzera bueltarik etor, berarentzat izango da garaipena. Bai, garbi dago, indartsuena gaur bera dela, oso irteera konservadorea egin du, aurreko taldeko atzeko postuetan kokatuz, indarrik gastatu gabe, lehenengo eraso serioa Amanuelek jo du, orduan kokatu da bere parean eta bere unea ikusi duenean, aldapak ora erritmoa bizitu du, eta aldapa bera jarraipena eman dio erasoari, eta hortxe hausi da, ez? Eta lasterketa burua hartu, eta dena emanez, hor dijoa garaipanen bila. Garaipena eta hirugarren garaipena litzateke erreskadan, Beriu Areguabik, zilarrezko edo urrezko zigilua utziko du hor palmaresean, hortxe aldapa gogor horretan hortzak estututa, atzetik astea ere bikain dator, eta hirugarren garaipena litzateke Beriu Areguabirentzat, eta Simon Aldazabal, Francisco Irizar, Leiki Stewart, lehen aipatu dugun eskoziarra, Abrantxebi eta Leonard Komonen pare, jarriko litzateke hiru garaipenekin, lau garaipenekin berriz, Lukas Larraza eta Mamo Wolde daude, Mamo Wolde mitikoa, eta 5 garaipenekin berriz, Mariano Aro handia. Hortxe, hirugarren garaipenaren bila, Beriu Areguabi, geroz eta tarte handiagoa eginez, atzera begiratzen du Beriuik, baina seguru da Beriui. Bai, zalantzarik gabe, horre nolabait sorpresa edo esatearren, endiko menaiunen errendimendua izango litzeke, gaur ez dauka bere eguna, saiatu da lasterketaren leian izaten, ikusi du ezin duela, eta orain hirugarren postu horren borrokan dagoen hirukote horren atzeko partean kokatu da, ez? Nolabait indarrak gordez eta ia azken unean podiumaren borroka hortan garaile izan daiteke. 6 segunduko tartea, Manuel eta Areguabiren artean, 6 segundu mundua da, lasterketa azken txampan sartuta dago, azken itzulian sartuta dago. Nazioarteko Juan Mugertza Crossaren 82. ekitaldia, hemen Armaien atzekaldetik pasatzen ari dira, aldapa dago hor ere, hemen antzematen ez den arren, aldapa gora ere, egan egiten du, Beriu Areguabi, goi mailako atleta da, lehen ere aipatu dugu, palmares ikaragarria duela, Elgoibarko zirkuitua inork ez bezala ezagutzen du, eta hirugarren garaipenaren bila doela. Hirugarrena erreskadan, lanak eman dizkio Simon Amanuelek, baina azken itzulia sartzerako aurretik zen. Beriu Areguabi pasaden astean zilarra lortu zuen munduko txapelketan, baina gaur garaipena nahi zuen kosta la kosta, eta lortuko du. Erakustaldia ematen ari da, hasieran lasai antzean irten, baina honek gordeta zeukan indarra etor. Bai, eta gordeta zeukan, baina momentu hontan ez da ezer gordetzen ari, esfortzu betean ikusten da, sufritzen dijoala ikusten da, baina, klaro, bere sufrimendu horretan, bere gaitasuna erakusten nahi da. Nola igotzen ari den maldatzar horiek, jeitxieran erlajatu beharrean nola jarraitzen duen bere erritmoa bizitzen, eta jendeak zailtasunak dituen lokatze gune horietan ere, nola bere zankada luzatu eta abiadura bizian aurrera egiten duen. Eta ikusten da, bi urte honetan eta korrika egiteko ez dagoela erreza. Lokatza apur bat badago bai, tarte horretan, denetari dauka gaurko Elgoibarko crossak, lokaztutako tarteak, pistako tarteak, aldapagorak, aldapaberak, jendearen emana, jendearen berotasuna, benetan gozatzen ari gara, hortxe duzue, Beriu Areguabi azken txampan sartuta, nola dolatzen duen jendea, horientzat ere pena izugarria da, onaino etorri eta azken metroetan hortxe leian, baina behin doblatu ezkero leia utzi beharra dago, eta jendea hemen zutik azken metroetan sartzera doa. Beriu Areguabi azken urteetako erregea hemen Elgoibarko crossean, hirugarren garaipena lortuko du erreskadan, eta hori ez dago ez edonoren esku, eta gazteak ere azer nolako lasterketa egin duen. Simon Amanuelek
berak estutu du leia, berak apurtu du aurra hasieran osatu den zortzikotea, hasieran Beriguaren parean ere jarri da, baina azkenean Etiopiarraren aldamenean amore eman behar izan du, azken metroetan sartuta jendea agurtzen bere ere gozatzen ari da, gustora etortzen da ona Elgoibarrera, nola ez? 3. urtea du erreskadan eta 3. urtean ere berea da garaipena. Mintxetako kirolgunean oraintxe sartuko da Berigu Areobi eskerrak emanez. Ezker eskuin jendearen babes hori eskertuz gustora nola ez Berigui Areobi Etiopiarra hementxe dugu. Jendearen txabloak zoramen betean eskuak ora Etiopiarrarentzat 3. garaipena erreskadan behondeiola Berigu Areobi azen olako lasterketa eta zen olako lasterketa egin duen 2. sartuko den Simon Amanuelek ere 6-7 segunduko tartea baino ez, bien artean benetan leia ikusgarria eta ea 3. postu horretarako esprinta ikusten dugun, atzetik Katofre, hendiko benaio Said Metxal aurre hartuta eta berarentzat izango da podiuma, hau ere gustora, jendea agurtuz, podiumeko azken koska berarentzat, baina garaipena badiz bezala gozatu du 3. postuekin, 4. hendiko benaio eta 5. Katofre, 6. postuan. Sailkatuko da berriz Hasin Jesus Uterarra. Oso emaitza ona. Oso emaitza ona, Said Metxal ere gustora lortutako podium horrekin, nola ez. Hortxe, Hasin Jesus, Espainiako txapelduna, hauina 7. izango da, 8. Javi Guerra. Hortxe poliki, helmugaratzen, gainontzeko korrikalariak. Legez. Hor ikusi dugu Said Metxalen metaratzea nola izan dan, ze gestu egin dituen, eta bueno, horren inguruan badu horren nolabaiteko pike bat, Espainiar Federazioarekin, horre egin ditu deklarazio batzuk esanez ez dela babestua sentitu, ez dutela inoiz lagundu, eta bea goi mailako kirolaria izatea iritsi baldin bada, estatu batuetan egin duen lanagatik izan dela, eta horre egonda nolabaiteko pike, eta bai, eta orain nik uste bere helburua hendikungen aiuren aurretik gehatzea izango zela, eta hori izango zela ospatzen ari zena, ez? Pixkat bere reivindikazio bezala eta esanez, ez? Honei laguntzen diozu eta hemen nago ni. Hemen nago ni, bai jauna, podiumeko azken koska berarentzat, garaipena balitz bezala ospatu du Said Metxalek, baina gaurkoan garaien nagusia Berigui Aregaui izan da. Bera zen favorito nagusia, azken 2 ekitaldietan Elgoibarren gaien dute iritsi da, eta gaurkoan 3. garaipena lortu du erreskadan. Hortxe dituzue azken metroak, Berigui Aregauiren azken metroak, honek ere gozatu egin du. Hasieran lasai hartzean irten da, lasterketa kontrolpean izan du une oro, ondoren eritrearrak, gazteak, 18 urte dituen Simon Amanuelek estutu du leia, eta ipagarria Simon Amanuelek egindako 2. postu hori ere, kontua da, 2. egin, baina gauzak zel jarri dizkio, Hori da. Itzuli arte hortzak erakutsi dizkio, eta bere parean ere jarri da, une batzutan. Bai, lasterketa zeratik lehiatu du, lasterketan favorito nagusia izan gabe arpegia eman du, eta guzti hori egitearekin batea, emaitza on bat lortu du, emaitza oso on bat, pixkat bere izena erakustera emanez, demoraldi ona egiten izan, baino maila ontako cross batean eta Elgoibarkoa bezalako prestigioa daukan cross batean gaur izan dituen arerioekin, nik uste bere ibilbidean beste aurrera pauso bat izan dela, eta aipatzen nahi gean, Elgoibarko crossen antolakuntzak egiten duen kontratazio on horietariko beste kasu bat. Hortxe dituzu, sailkapenak, esan bezala Berigui Aregobirentzat garaipena, 6 segunduko tartea atera dio azkenean Simon Amanueli, 3. postua podiumeko azken koska Said Metxalentzat, 4. Thierry Hendikumenaio, 5.
Santiago Katofre, 6. Nasin Jasuz Tuterarra, 7. Jaia Ouina, 8. Javi Guerra, 9. Carlos Mayo eta 10. osatuz Mesfin Eskamilla. Beri uare guaui beraz, Garaie eta 3 garaipeneko talde privilegiatu horretan sartu da Simon Aldazabalek, Francisco Irizarrek, Leiki Estiuarrek eta Abraham Txebi eta Leonard Komonek osatzen duten 3 garaipeneko talde prestigitxo hori. Hemen, bi lehendabizikoen arteko bostekoa eta biak ere pozik, bata bestearekin hitz eginez, biak ere irrifartsu, nola ez, bata garaipena nahi zuen, eta beste ere nik uste dut gustora egongo dela, Beriu Areoi bezalako gizon bati hortzak erakutsi dizkio, Simon Amanuelek 18 urte besterik ez ditu, eta honek oraindik ere izango ditu hemen Elgoibarren irabazteko aukerak. Zalantzari gabe, nik uste aurten eman duen mailarekin antolatzaileek berriro ere ekarriko dutela, eta bera irrikaz bueltatuko dela, gaurko bigarren postu hori hobetzeko asmoarekin. Eta bueno, lehen 10 sailkatuak ikusita, nik aipamen beri zeingo nuke baita, Javi Guerraren 8. postu horren inguruan, ez? Goi mailako kirolaria izandakoa, oraindik ere elite mailan lehiatzen jarraitzen duena, baina ia 51 urte dituena, eta izugarrizko maila erakusten nahi dena. Poliki denak helmugaratzen, eta hemen bakoitzak dauka bere helburu propioa, eta batek auzoko lehenengoa izan nahi du, besteak 15. postu hori eutxi, hurrengoak orain ere ikusten ditu, hauek postu baten lehian, baina bukaera arte hortzak erakutsiz, esprintatuz, hauxe da kirol legea. Bai jauna, norberak bere bertsiorik hobena emana izaten du, eta olako erakusleio batean are eta gehiago. Eta behin hemen azken bihurgunea hartu eta zuzengune hontan sartzen dienean kirolariak, armaiak jendez beteta jendea txaloka izan da, bere indarren azken atxar arte borrokatzen dute. Eta polita da aldi berean ikustea goi mailako atletak, txapeldun olimpikoak eta kirolari herrikoiak nahastuta nola aritzen diren lehian. Bai, atletismoak kasu honetan aukera hori eskaintzen du. Egia da, Elgoibar bezala cross batea, normalean Euskadi mailan lehiatzen ari diren hainbat kirolari atzea botatzen ditu, lehen hau esan den arau horrek, ez? Doblatu ezkeo, lasterketatik kanpo geratze horrek jendeari ez dion grazia egiten, baina nik uste baliatu beharreko aukera bat dela, ez? Irteera puntuan behintzet munduko hobenekin egoteko aukera hori, gero norbeak barruan daukana eman, aukera baldin baukate lasterketa bukatzeko doblatuak izan gabe oso ondo, eta bestela urrengo urtean berriro saiatzeko aukera horri izango da beti. Elgoibartarrak ere aritu dira, eta horri ikusi du esaterako Inigo Lariz, veteranoa, mendi lasterketetan goi mailan aritutako Elgoibartarra, eta hor berriz Joseba Diaz ikusi dugu, hor dago, esperoan, beraz, podiunean berak jasoko du lehen Euskal Herritarraren saria, Joseba Diaz, iaz ere Azkoitiarra bera izan genuen garaie, sari horren garaie, eta berarentzat ere egun polita, horrelako goi mailako lehiakideekin, podium bat berak esango du, nik Beriu Areoirekin egondakoa naiz podiunean. Bai, eta lehen kilometroan gaineaz, horre osatuen taldeburu, 21 kirolariko taldeburua hortan, hortxe izan da, ez? Oso kirolari lehiakorra da, goi mailako, Euskal Herrian osatzen dien goi mailako cross guztietan parte hartzen zalea, eta oso borrokalaria eta lehiakorra, beti bere hobena ematen duen horitakoa. Eta hemen podiuna, 3. postuan, etorregongi esan bezala, hor sartu da, esan ez hemen agoni, Eid Metxal, Espainiako Federazioak ez omen dio askori laguntzen, baina gaur sekulako lasterketa egin du, eta gainera Tirrien Dikumenaioren aurretik sartuta poza bikoitza izango zen berarentzat, izan ere Tirrien Dikumenaio Europako txapelduna eta mundialean 8. egindako Espainiarraren aurretik sartzea berarentzat aupada handia izango zen. Bai, zalantzari gabe, eta aipatu bezala Espainiako txapelketak izango dira, datorren astean uste,
eta ez dakit hor lehiatzeko asmoa izango duen edo ez, baino horrea begira ere gaurko emaitzak esanguratsuak izan daitezke. Bigarren postuan Simon Amanuel, 18 urteko eritrearra aipatu dugu. Sekulako denboraldi eginda zetorren, Italiako Txinke Molinen irabazi eta Alcobendas-eko krosean bigarren eginda zetorren, eta gaur hortzak erakutsi dizkio Beriu Arewaui favorito nagusiari bukarar arte leian aritu dira eta bigarren postu bikaina lortu du. 18 urte besterik ez ditu eta etorkizun oparoa aurretik. Eta une batetik bestera Beriu Arewaui hirugarren garaipena lortu du erreskadan. Podiumera hortxe duzue, Beriu Arewaui urrezko izkiz idatziko du bere izena. Joan Mugertza nazioarteko krosaren palmaresean ez dira asko hiru garaipen lortutakoak eta hortxe utzi du bere zigilua pasaden astean munduko txapelketan bigarren postua lortu zuen Jakob Kiplimoren atzetik, eta gaur bai, gaur bera izan dugu jaun eta jabe, eta hortxe Euskaldunon txapela buruan duela pozik Beriu Arewaui, honek ere baditu txapela batzuk etxean. Eta hala ere, urtero beste bat irabazteko borrokatzen du. Goi mailako kirolarien artean esan duguna, ez? Munduko txapelketan bigarren egitetik dator, ezer erakutsi beharrik ez dauka inoi, baina hala ere Elgoibarrea etorri da, eta Elgoibarren bere mailarik hobena erakutsi du, ez? Eta hori goraipatzekoa da. Azken finean, lasterkariak lasterketa bakoitzean bere onena ematea, hoi da jendeak eskertzen duena, eta Elgoibarrek hori lortu du. Izen handiak ekartzen ditu, baina izen handiak ez ditu paseatzera ekartzen, baizik eta lehiatzera, eta horrek egiten du soka guztia, horrek bultzatzen du jendea etortzea, eta horrek bultzatzen du gaur hemen daukagun giro hori urtero Elgoibarren errepikatzea. Hortxe, palmares bikaina benetan, podiumean hortxe ikusten dituzue hain zuzen ere, Arewaui, bigarren egin duen Simon Amanuel, Said Metxal, eta lehen aipatu dugun Joseba Diaz. Poliki bukatzen joango gara, placer bat izan da benetan, cross bikaina ikusi dugu, etor, cross denboraldia honen bestez amaitutzat emango dugu, eta guk ere zigilu berezi honekin, Elgoibarko cross honekin gozatu ederra hartu dugu, placer bat izan da. Bai, berdin. Eta lantalde guztiaren aldetik, eskerrak ematea besterik ez zaigu gelditzen. Guk beste gozatu baldun baduzue pozik joango gara etxera, Wilfred Jabi eta Beriu Arewauiren garaipenak utzi dizkigu nazioarteko cross honek, Joan Mugertzaren 82. ekitaldi honek, eta horixe izan zoriontsu, ondo segi, agur! Aio!
Wilfred Xavi comandando la marcha. Seguida de cerca de Marco con Sayani también. Con Sheila Lloret, 8 de William Andreoque. Álvaro González Fernández. Chalovero de derecha. Muchas gracias por participar en nuestro cross. Es la bienvenida a Cross femenino absoluto nazioarteko Juan Muguerza Crossa.
Historiko ezabaiazi garaipena. Olimpia txapelduna, munduko txapelduna dela. Winfred Javi zenolako elegantzia, zenolako eremua, zenolako abiadura, ze freskotasuna badeli, ez ditu. Hortxe dugu jaun Andreok keniarraren mugan, hortxe dugu horrebere izena podiumean. Ezagaita utzi nahi duen emakumea Sheila Jebet. Judizioko txapeldunaren mugan Marco Bouzayani. Gehiagotik gutxiagora, distantzia zabaltzen joan da Winfred Javi. Cuarta plaza, el aplauso fuerte para ella. El trofeo para la campeona tunecina Marco Bouzayani. El aplauso fuerte. Eta hortxe lore sorta, hortxe garaikurra. Maialen Gurrutxaga alkatea aipatu du Olazne Azpiroz Juan Mugerzaren bilbiloa. Eta Ider Mendoza, Gipuzkoako aldu nagusia jarriko diruan. Nori eta gure txapeldun handiari. Winfred Javi, txapeldun txara, gola! Juliana Izpurua, dano bateko ordezkariek egingo dio, mintxeta atletismo taldeak eskaintzen duen garaikurraren entrega.